Oindala 3 ikasturtea, seginen Lauaxeta ikastolako haurreskuntzan, proiektu bat garatzen eta diseinatzen, estimulazio goiztiarrak eta inteligentzi multipliek barne hartzen dauezenak. Hemos desarrollado un formato metodológico que se basa en 4 puntos. El primero es el aprendizaje guiado. Segundo, el aprendizaje autónomo. Tercero, el juego didáctico. Y cuarto, el juego simbólico. Este cuarteto metodológico se establece dentro de un continuum, es decir, va del aprendizaje más guiado al aprendizaje más real y contextualizado. Haurreskuntzan lortu aldiren kompetentziak importantie dire bizitza osorako. Aipazak ikasketa autonomorako tresna bezala esarri dugu Lauaxetan. Proiektu barritxek ekarri dabezan aldaketa metodologikoen baitan ulertu behar da erramitza hau. Hain zuzen behar izen barrizei egokixen erantzuten eutzien erramitzi dalako. Alde batetik, gelako erritmoz berdinek errespetaten dabezalako, gelako anistasuna errespetetan daudelako, eta bestetik, edukinen aberastasun eta eskuragarritasunen gaitik. Proiektu honekin asko indartu da arlo sozio-emozionalaren lanketa. Programazioaren barruan arlo honetako aspektu biak, hau da, interpersonala eta intrapersonala, modu esplizituan lantzen direlako. Gaur egungo gizartea etengabeko aldaketa prozesuen dabil eta hori dela eta Lauaxeta ikastolak barrikuntzan bitartez saiatzen da gizarte barri honi sortzen jakosan premiei erantzuten. Horregaitik, bai haurreskuntzatik hasita eta batxilergora arte barrikuntzak etengabe sartzen hasi dira eta gero eta nabariagoak dira. Alde batetik, haurreskuntzan inteligentzia anitzetan daukagun estimulazio goiztiarreko proiektua eta gorantza datorrena, lehen hezkuntzan sormen, science, teknologia berrien implantazioa hainbat proiektuetan, eta barretan ikusten dugu zelan egunerokotasunien aldaketa horrek dekogu zen eta gizarte horri erantzuteko prestatzen gabizen. Googleen hezkuntzan daukaguzan helburu nagusi biak dira alde batetik gure ikasleak etorkizunerako prestatzea eta bestetik gizarteak daukazen erronkei aurre egiteko behar direzan trebetasunak lantzea da. Horretarako aproposa daukagu science ikasgaia, alde batetik ingelesa lantzen dugulako eta dano dakigu ze garrantzitsua den gaur egun ingelesa eta bestetik lantzen dugu metodologia. Lauaxeta ikastolako DBH eta batxilergoak gizarteari begira dauzen bi ziklo dira. Ikastolako misioa pertsona garatzea gizartea eraikitzeko da, hau lortzeko planteamendu pedagogiko eta metodologiko aurreratuak erabiltzen ditugu, eta bigarren ardatza, teknologia berrien erabilpen integratu bat bermatzea da. Azkenean hauek eskaintzen dituzten abantailak ahalik eta hobetoen aprobetxatzeko helburu honekin. Robotikaren proiektuaren helburua izango litzateke DBH osoan zehar ikasleak robotaren mundua eta programazioan trebatzea. Bueno, concretamente en el aula de robótica trabajamos con los robots NXT, Mindstorms de Lego, y bueno, son unas herramientas muy útiles porque permiten el aprendizaje autónomo y bueno, fomentando el trabajo en grupo y siempre fundamentado o dirigido a la resolución de problemas, es decir, cómo podemos usar la robótica para solucionar problemas comunes de nuestra vida. La unidad didáctica multidisciplinar está basada sobre todo en la resolución de conflictos. Todo esto empezó un poco porque veíamos la necesidad de aunar desde las diferentes asignaturas prácticas para resolver conflictos diarios de la sociedad. Gizarteagaz erlazionaturik dauden gaiak, ala orientazio kutsua duten gaiak. Adibidez, DBH lehenengo mailan etorkinen arazoa lantzen da, DBH bigarren mailan energia,
hirugarren mailan hiria eta komunitatea, eta ondoren laugarren mailan eta batxilergoan orientazio kutsua izaten dute. DBH lehenengo mailan hasi ginen etorkinei buruzko unitateagaz, eta guretzako oso esperientzia hezitzaile bat izan zen, etorkin asko etorri ziren guri euren esperientziak kontetako, euren bizitzak zelakoak izan dien, eta guretzako oso aberasgarri izan zen. Txikitatik erakutsi dozku talde lanean aritzen eta arazoei aurre egiten. Orduan, bolondresak aukera ederra ematen dau hau betetzeko. Hurrengo urtean, kalera urtengo gara eta gizartearekin topo egingo dugu. Orduan, errealitatea zein dan ondo dago jakitea. En nuestra ikastola se le da mucha importancia al trabajo en equipo, al compañerismo y a desarrollar las competencias sociales desde las aulas, pero también desde un ámbito mucho más laboral. Es por eso por lo que la ikastola nos brindó la oportunidad de trabajar en este proyecto llamado European Youth Parliament. It has given us the chance to use our competences in real life, not only working together in groups, but making ourselves realize that we are able to do anything we want, because if we want it, we will achieve it. Lauasete ikastolaren leloa pertsona garatuz gizartea eraikitzen da. Horrek laburtzen dau ikastolak duen helburu nagusia.